Ogi gaztaiazar batek ezin hartu zituen saguak, oinak astunak zeuskalako, eta asmatu zuen sartzea irina zegoen arrasko batean, entirter zuen zuriz jantzirik. Jarri zen toki ilunean, bestela ezin da asmo gaizto saguak harrapatzeko. Heldu zen toki hartara sagu gaitz gabeko bat, eta begitan durik gauza zuria ikusita janarin bat zela, erori zen bere etsaiaren atzaparretan. Hala heldu ziren beste sagutxo bi, eta gertatu zitzaien beste hainbeste. Heldu zen, arrato izar, asko jakin eta beti zebilena ondo, bazter eta gauzei begiratzen, erori ez edin lakioren batean. Zuritasuna ikusita, esen erorik hiru sagutxoak bezala gehiegi urreratu. Igarri zion, irinutxa ezela. Bazebilela gauza biziren bat, hilaren itxurapean. Diotza. Sagu harrapatzaile, arnasa ito nahi duzuna eta soineko zuriz estalirik zaudena. Asmo horiek, honet egokiak dira sagu gazte eta gutxi jakinak harrapatzeko ustekabean. Ez ordea, ni bezalako soldadu zahar, zure eta zu bezalakoen asmoak ondo ikasirik dauzkanak atzaparretara eramateko. Askotakoa izan bazaituzte zeure urte askoak, bai ni ere jakiteko non zer dagoen. Ipuin honek dio, indarrik ez duten askok, bere burua gordetzeko, badituztela zuhurtasun eta argia desegiteko etsaien sendotasun eta asmoak. Belar artean dago sugea, ez bada izan arduragabea.